guztioi. Gaur, pastel oso errez eta azkar bat nola egiten den azalduko dizuegu. Ordu batean, prest izango duguna. Bere izenak engainatzen gaitu. Bere osagai nagusia ez duelako. Bai horrela da. Gaurkoan arroz pastela egiten erakutsiko dizuegu. Hasteko, osagai hauek behar izango ditugu. 100 gramo azukre, 600 mililitro esne epel, 200 gramo garirin edo arrozirin, 120 gramo gurin, bainilla lurreneko koilaratzo bat, 4 arrautz. Eta azkenik, nire osagai eskutua pastela gozoagoa bihurtuko duena, 200 mililitro postretarako esnegai likido. Osagaiak erabili baino lehen, lehenik eta behin, labea berotuko dugu. Zehatz-mehatz, 200 gradutan jarriko dugu labea. Ondoren, erabiliko dugun moldea, gurina eta irina erabiliz, koizpatuko dugu. Gurina, mikrouin labean urtuko dugu. Osagai guztiak prest eduki ostean, banaka-banaka batuko ditugu katilu batean. Antzinean, pastel hau arroz irinaz egiten zen, eta horregatik gaur egun horrela ezagutzen dugu. Posiblea da pastela arroz irinarekin egitea. Horrela izan da, zeliakoentzat egokia izango litzateke, arroz irinak glutenik ez duelako. Bestetik, aholku moduan, bainilla lurrina gehituko dugun azken osagaia izango da. Osagai guztiak katilu batean batu ondoren, hiribigailuarekin nahastuko ditugu. Nahaste homogeneo bat lortu arte. Bukatzen joateko, arroz pasteleko masa moldean isuriko dugu. Labea apur bat jeitziko du, 180 gradutara. Ondoren, moldea labean sartuko dugu eta 35 minutu itxarongo ditu. Pastela gorpuztu eta kolore apur bat lortu arte. Bukatzeko, pastela labetik aterako dugu eta 15 minutu inguru osten utziko dugu. Eta azkenik, bukatzeko pausurik garrantzitsuena emango dugu. Pastelaz gozatuko dugu. Honegin.